80. hamarkadaren hasieran, kafen aldaketa garaia zen. 4 urte iraun zuen ere bat atzean utzi berri genuen. Bastarrika, Arizkorreta, Legarda eta konpainiak kafeko gidaritza hartu zuten. Akziodun txikiek osatzen zuten kafeko jabetza. Horrela izanik, mundu mailako lehiakideren batek kaf bereganatzeko arriskua zegoen. Zuzendaritza berriak enpresa kontrolatzeko instituzioen laguntza izan zuen. Hau da, kutxena. Hauek, kafeko akzioen 29% bereganatu zuten. Honekin batera, langileok ere akziodun izan gintezen, kartera sozial sortu zen, ELA, LAB, Komisiones eta UGT-ren babesarekin. LABek kartera sozialen sorrera arrazoi desberdinengatik onartu eta babestu zuen. Batipat bertako lantokietako lanpostuak bermatzeko eta akzioak langileen esku egotea erabaki estrategikoak hemen bertan Euskal Herrian hartuko direnaren bermerik egokiena delako. Interesgarria ikusten genuen baita ere, Europako beste herrialdeetan egiten zuten bezala, langileok enpresan hartzen ziren erabakietan parte hartzeko aukera izatea. Horregatik jaio zen organo de participación delakoa, baina denon helburuak berberak ez zirenez, 5 urte bete horretik bertan bera gelditu zen. Hasiera batean, kartera sozialek kafeko akzioen 18% hartu zuen, baina erosketari aurre egiteko xoxik etzeukanez, kafek berak jarri zuen dirua. Alde batetik, beharrezko kopuruaren ia erdia inbertsio modura egin zuen, eta bestetik, langileen operazioa finantzatu zuen. Honela, kartera sozialen beraien borondatez sartzen ziren langileak, hurrengo 7 urteetan, bere nominatik 2,5% ordaintzen zuten. Trukean, langile bakoitzak bataz beste 270 akzio erosten zituen merkatuan balio zutena baino gutxiago ordainduz. Esan dugu kafek jartzen zuela zati bat. Erositako akzioetatik 40 egindako diru ekarpena ziurtatzeko erabiltzen ziren. Beti akzioetaz hitz egiten dugun arren, langileok ordainian gureganatzen genuena akzio hoien gaineko eskubide batzuk ziren. Akzioak kartera sozialen eskuetan gelditzen baitziren. Beraz, kafek kartera sozial sortzeko behar izan zen diruaren ia erdia jarri zuen, eta honek sortutako enpresa berriaren administrazio kontseiluan islada izan zuen. 8 kontseilaritatik 4 kafeko zuzendaritzak izendatu zituen, eta gainontzeko 4ak sindikatuetako ordezkariak. Horrela, 1994ean, zuzendaritza berriak enpresako akzioen kontrola eskuratu zuen. Kutxek 29% zeukaten eta kartera sozialek 18%. 2008 arte gorabeherak egon dira parte hartzean. Kartera sozialek bere partaidetza 29% arte handitu du, eta kutxek aldiz 18%ra jaitsi dute beraiena. Kartera sozialen zabaltze prozesu guztiak era berdinean egin dira. Kafek zati bat jarri du eta bestea sartzen ziren langileak. 2008tik onuntza sartu diren langileek ez dute sartzeko aukerarik izan. Gaur egun, 900 langile dira kartera sozialen ez daudenak. Kartera sozialek kafeko akziodun denez, enpresak urtean behin banatzen dituen dibidendoak jasotzen ditu. Langileak behin akzioak ordaindu ondoren, dibidenduen balio berdina duen diru kopuru bat jasotzen dute. Hau da, kafeko beste edozein akziodun bezalaxe. Kartera sozialekin sinatutako kontratuak beste eskubide bat ere jasotzen du. Hau da, enpresatik alde egin ondoren, kafeko akzioak edo hauek burtsan daukaten balio ekonomikoa jasotzeko eskubidea. Burtsaren gorabeherekin hain lotura zuzena izateak oso egoera ankerrak izan ditu. Adibidez, 2006an jubilatu zen langile batek 26.000 euro jaso zituen, eta 2011an erretiratu zen langileak aldiz 100.000 euro. Ez zaigu bat ere bidezkoa iruditzen langilearekin inolako loturarik ez duen elementu batek horrelako eragina izatea gure erretiroan. Egia esan, kartera sozial langileok enpresako akzioak eskuratzeko tresna bezala sortu zen, eta era horretan Euskal Herrian errotutako proiektu bat bultzatu eta babesteko aukera eskaintzeko. Hasierako helburu hau bete du, baina egia esan, tamalez, gaur egun gehiengo batek duen ikuspegia erabat aldatu da, eta kartera sozial uztailean dibidendoak jaso eta erretiroan dirutza eramateko besterik ez denaren sensazioa dago.
Esan beharra dago, kartera sozialen beti egon direla akzio libreak. Hau da, inoren izenean ez dauden akzioak. Hauengatik jasotzen zen diruarekin, erretiro hartzen zuten langilei zegokien dirua ordaintzen zen. Era honetan, akzioak kartera sozialen gelditzen dira, saltzeko beharrik izan gabe. Hau horrela izan da beti eta ez da inongo arazorik egon, kafeko akzioaren balioak gorako bidea hartu duen arte. Ordutik aurrera, kartera sozialek zeukan dirua agortu egiten da eta ez zegoen dirurik jubilatzen zirenei ordaintzeko. Orduan, beharrezkoa zen dirua kafek jartzen du. Akzioen balioa jaisten ez denez, egoera hau urteetan luzatzen da, eta kartera sozialek kafekin duen zorrak gorako bidea hartzen du. 2013ko apirilean, 25 milioikoa zen zorra. 2013ko apirilean, kartera sozialeko administrazio kontseiluaren bilera batean, kafek dio arrazoi batzuk medio, zorra urte horretan bertan kitatu beharra dagoela, eta gainera ez diola kartera soziali diru gehiago emango. Ondorioz, kartera sozialek bere esku dauden akzioak saldu beharrean aurkitzen da, jubilatzen direnei dagokiena ordaintzeko. Laben, momentuko zorra bezain beste, kartera sozialen bideragarritasuna da kezkatzen gaituena. Izan ere, benetako arazoa, sistema bera da. Horrela bada, 2014ean kartera sozialen gehiengoak zorrak itxatzeko erabakia hartu genuen, akzioen 1,8% salduaz, eta kartera sozialen etorkizuna aztertuko duen lantalde bat sortzeko konpromisoarekin. Esan dugun bezala, Laben helburua kartera sozialek ahalik eta partaidetza handiena izatea da. Itxuraz, 1,8% saltzeko erabakia helburu horrekin kontrajarria dagoela dirudi, baina kartera sozialek zeukan 1,29% mantentzea beharrezkoa ez den zorpetze maila batekin eta horrek sortzen dituen interesak ordainduaz ez da bat ere itxurazkoa. Premiazkoa dena, kartera sozialek dauzkan egiazko arazoei aurre egiteko denon arteko eztabaida bat irekitzea da. Labentzat, kartera sozialek ondorengo ezaugarriak eduki beharko lituzke. Ekonomikoki bideragarria izango den kartera sozial bat. Kafeko langile guztiak barne bilduko lituzkena. Esan dugun bezala, gaur egun 9 langilek ez dute aukerarik izan. Burtsaren goraberetatik at dagoen kartera soziala. Eta azkenik, egindako ekarpen ekonomikoari errentagarritasun formulak eskainiko dizkion kartera sozial bat. Lantaldeak egin duen bilera bakarrean, denok argi eta garbi ikusten genuena baieztatu zen. Hau da, kartera sozialen parte hartzea jaisten ari zela etengabe. Naiz eta lantalde hau ez den gehiagotan bildu, Labek harremanak izan ditu gainontzeko sindikatuekin eta zuzendaritzarekin, gaur egungo sistemari alternatibak bilatze aldera. Parte hartzearen jaitsiera ahalbideratuko zuten alternatibak hain zuzen ere. Gure asmoak eta ideiak besteekin partekatu nahi dugu, baina ez ditugu prest ikusi egin beharko liratezken aldaketak egiteko. Elkarrizketa hauetan gure helburua adostasun zabalak lortzea izan da, eta bide horretan lehia sindikala alde batera utzi dugu. Gure helburua langileei proposamen bateratu bat eskaintzea izan da. Gure ustetan, kartera sozialei buruz elkarrizketa zabal eta lasai bat izateko aukera galdu da. Une honetan, bistakoa da ez direla gutxieneko baldintza objektiboak ematen kartera sozialek behar dituen aldaketak gauzatzeko, baina ezin gara zain egon. Horregatik, kartera sozialek egingo duen hurrengo administrazio kontseiluko bileran proposatuko dugu. Alde batetik, kartera sozialen ez dauden langilei barruan sartzeko aukera eskaintzea, eta bestetik, kartera sozialeko lantaldea biltzera kontratuen baldintzen inguruan hitz egiteko. Langileon parte hartzeari dagokionez, berriro diogu kartera sozial ez dela parte hartze hori era eraginkor batean gauzatzeko tresnarik egokiena. Horren jakitun izanik ere, kartera sozialen izenean langileon ordezkari batek kafeko administrazio kontseiluan ordezkaritza mota bat edukitzea positiboki baloratuko genuke. Hala ere, gure ustez, kafeko enpresa ereduaren inguruan beste eztabaida zabal bat ireki beharko genuke. Laben, beste enpresa eredu baten aldeko apostua egiten dugu, nun langileok enpresako esparru guztietan parte hartzeko aukera izango dugu, bai tailerretako zein bulegoetako eguneroko erabakietan, zein zuzendaritzak hartzen dituen erabaki estrategikoetan ere.